Goizeko 8ak eta 38 minutu dira, esaten ari gatzaizkizue gaur gurean faktorian gonbidatua Mertxe Aizpurua Euskal Herria Bilduren diputatu hautatu berria izango genuela Aizpurua andrea egunon. Egunon. Zer modu zaude? Osondo. Irribarrua, irribarrea, ahotik endu ezin da. Bueno, normalean irribarrea asko egiten dut, eta arrazoiak baditugu ere, ez, ba, pozik egoteko, eta gainera deskansatu egin dut, egun hauetan, beraz, aurrea. Bai, 48 ordu pasa dira hauteskundegunetik, bi egun bete esan dezakegu, baina hartu duzu denbora zuen emaitzei dagokionez sakon aztertzeko zer gertatu den eta nondik etorri diren boto horiek. Bueno, oraindik an hortara dedikatzen direnak edo ni baino jakintsuagoak direna gai horretan, ba ariko dira, ez? Aztertzen nondik eta nola, ez? Nik ikusi dudana da eta esan dezakedana da, ba, jendeak saritu egin gaituela eta hori postekoa dela, ez? Ze azkenian da nolabaiteko errekonozimendua lortu dugula, ez? Egindako lanaren fruituak jasotzen ditugula eta bat egiten dugula. Nolabait esateko jendearen nahiarekin, jendeak behar eta sentitzen duena beharrezkoa bezala eta nolabaiteko konexio hori lortu dugula, ez? Eta hori beti da pozgarria eta bueno, animatzen gaitu, ez? Hemendik aurrera ere jarraitzeko bide horretatik, hartu dugun bide horretatik, emaitza oso onak izan dira. Bozketan gehiago gara, ba, ordezkaritzan ere bai, ba, kongresuan 5 izatetik 6ra pasagera, orain 3 emakume eta 3 gizonezko izango gara gainera, eta senatuaren bi senatari genituen eta orain 5 edukiko ditugu, beraz oso onak emaitzak eta postekoak. Berehala galdetuko dizuzuen emaitzei buruz eta emaitza horien ondorioei buruz, baina hitz egin behar dugu edo begiratu nahi diogu Espainiako gobernagarritasunaren egoerari. Ze momentu honetan Feijok badirudi eutxi egiten diola, Alderdi Popularrak eutxi egiten diola presidente izateko asmo horri. Nola ikusten duzu guztia? Bueno, a ber, Feijok esango du nahi duena momentu honetan, baina kalkuladora ateratzen balin badugu zenbakiak ez dute ematen. Beraz, nahi duena esango du, baina ez dago aukerarik, hemen dagoen aukera bakarra, gaur egun da gobernua aurrerakoi bat osatzea, eta hortan dago, hortan datza gaia, ez dago beste aukerarik, eta Feijok, bueno, bajantzi nahiko ditu, ba, nahi duen bezala emaitzak, baina emaitzak dira direnak eta zenbakiak dira direnak. Esan du erronda hasi nahi duna, erronda horretan hitz egin nahi duela Alderdi Sozialistarekin ere eta jada estatu mailako alderdi gisa definitu du Alderdi Sozialista, aldatzen ari da jarrera Núñez Feijo? Bai, baina antzua izango da. Seguru nago antzua izango dela, ba, ekimen hori. Azken finean hauek ez dira hauteskunde presidenzialista batzuk, hemen diputatuak aukeratu dira, eta diputatu hoiek dira, gero, ba presidente aukeratuko dutenak. Hori horrela izango da, investidura saioan, eta Feijok, ba, ez daukazare eginik, nire ustez. Alternatibako gobernu hori osatzeko, hainbat alderdi beharko ditu Alderdi Sozialistak, tartean, zuen botoak beharko ditu, EH Bilduren botoak. Hitz egin duzu ia da, gobernuko norbaitekin edo Alderdi Sozialistako norbaitekin? A ber, guk Alderdi Sozialistarekin etengabe ditugu harremanak, ez dira eten, eta kanpainan ere ez dira eten, gauza batzuk diala edo beste batzuk diala hitz egiteko. Dena dela, gai honetan, eta nahiko korapilatsua dagoen gai honetan, uste dugu diskrezioa dela lehen mailako bete behar bat, eta ba, gehiegi ez dugu hitz egingo horretaz, egia esan, uste dugu gainera zuhurtziaz jokatu behar dela, eta gauza hauetan, ba, guk orain arte jokatu dugun bezala jokatuko dugu, ez dugu gauza haundirik aurreratuko, ba, helburua gauza kongi ateratzea delako, ez, eta uste dugu alperrikakoak direla, esamesak eta gauzak ba, gehiegi hitz egiteak, ezer ziurrik ez dagoen arte, ez?
uste dute helburu horren mesederako horrela jokatu behar dela eta horrela jokatu beharko genukela guztiok, ez? Ze bueno, nik medaila jartzea momentuetan segurazki okerrerako izango litzateke. Beraz, hori ez dugu egingo, ez dugu egiten, ez da gure estiloa eta uste zuzena dela horrela egite gauzak. Baina helburua zeinen argi duzu, erronka zeinen argi duzu, beraz esan behar dugu edo ulertu behar dugu bermatuta dituela Pedro Sánchezek Euskal Herria Bilduren aldeko botoak. Beharrezkoak balin baditu bai, izango da, horrela izango da, ze ondoan dagoen aukera ba, beste aukera da ez badu ateratzen ba berriro hauteskunde batzutara joatea arrisku izugarria da hori beste hauteskunde batzuk deitzea duela azkeneko hauteskundeen ondoren berriro errepikatu zirenean adibidez Boxek oraindik ana auspo gehiago hartu zuen hori uste dela arrisku bat ekiditu behar dela eta indar guztia jarri behar ditugula arrisku hori ekiditeko beharrezkoak baldin badu, bai. Baina zerren truke? Ezer eskatu behar baduzu, eh? Ja, trukearena eta prezioarena nahi inoiz ez zaigu gustatu. Kanpainan asko atera da, gai hori, baina nik uste trukeak eta gratis ez emateak eta esaldi hoiek, eginak diren esaldi hoiek, oso, ez dakit, ez direla batere onak, ez? Ze, alde batetik, politika merkatu bat izango baliz bezala jartzen digu eta begira zertaz ari garen hitz egiten, ez? Eskuina gobernatu ez izatea, osea, hori da. Orduan, a ber, gobernua Espainian osatzen den gobernua eskuinekoa ez izatearen ondoan edo aurrean prezioa jarri dezakegu. Hala. Ez alda nahiko prezioa, ez? Esan nahi dute, ez dakit batzuentzat, eske kanpainan ere, eta nahi, benetan, iruditzait ez dela zentzuduna horrela gauzak planteatzea, ez? Ba, batzuentzat, izan da, gratis eta more gure aldeko boskak, adibidez, pensioak igotzeko, a ber, pensioak igo ditugu, gratis eta more da, ez dakit, alokairuei prezioak mugatzea edo La Cumbre eta Ezkabako gotorlekuak Nafarroko gobernua eta Donostiko udalaren menpe uztea gratis eta more da guzti hori batzuentzat ba ez eta eskuinari aurre egitea inolaz ere ez da ez gratis eta more eta ez dauka preziorik gauza batzuk ere politikan ez daukate preziorik beraz helburua guztiaren gainetik kasu honetan eskuineko gobernu bat ez egotea Espainiara estatuan hori guztiaren gainetik jartzen duzu Guk indar guztia jarriko dugu, hori horrela gertatu ez dedin. Hori egingo du. Eta uste dugu merezi duela eta gainera Euskal Herritarrek horrela adierazi dutela beren bozkekin zer nahi duten, ez? Eta mandatu bada, nola edo ala hauteskunde hauek eman dutena eta irakurri behar da jendeak zer nahi duen eta hemen oso garbia izan da, ez? Eskuineko gobernurik ez dute nahi eta guk gure indar guztia jarriko ditugu horrela gertatzeko, ez? Jendeak nahi duena betetzeko. Dena den, azken orduetan entzun diogu esaten Eusko Alderdi Jeltzaleari Pedro Sánchezek euren babesa nahi baldin badu, orain arte erakutsi duen baino konpromiso maila handiago erakutsi beharko duela eta beste estrategia maila bat ikusiko dugu agintaldi berrian Eusko Alderdi Jeltzalea Euskal Herria Bildu baino gogorrago negoziaketetan. Bueno, guk hori da impresio bada, ez? Eta bakoitzak juzgatuko du bakoitzak egindako lana. Guk gauza asko lortu ditugu. Gutxitze egiten dugu aldez aurretik, hori egia da. Farol gutxi botatzen ditugu bakar bat ere ez esateagatik. Beste batzuek bai? Guk ez. Horraino. Eta lortu duguna lortuta, nik uste jendeak saritu egin gaituela horregatikan ere, ez? Ordun. Ez dakit nork lortu duen gehiago, guk oso pozik gaude lortu duenarekin eta gainera jendeak ikusi du. Eta oso begibistakoa izan da gainera, hobetze aldera eta jendearen bizitzaren hobetze aldera eta Euskal Herritarron eta familia askotaz gogoratzen ari naiz momentu honetan, ba hobetze aldara gauza asko lortu ditugula. Beraz, gogorrago edo bigunagoak guk planteatuko dugu ere eta planteatu izan dugu legegintzaldi honetan ere, ba hainbat gai beharrezkoak direnak eta noizbait eskua sartu behar zaionak, ez mai gainean jarri behar direnak, ba lurralde arazoa eta nazio gisa ditugun aldarrikapenak.
gauza bakoitzak bere momentua dauka politikan ere eta jakin behar da ere irakurtzen zein den momentu egokia gauzak egiteko. Baina nik espero dut eta konfiantza osoa daukat, gobernua osatzen balin bada, gobernua aurrerako hori osatzen balin bada, aukera egongo dela gutxienez horretaz hitz egiten hasteko ze egin beharreko gauza da. Nazio ikuspegia aipatu duzu eta nazio ikuspegia aipatuta Kataluniatik iristen ari diren albistei kasu egin behar diegu, ze Juntsen botoak ezinbestekoak izango dira abstentziorako baldin bada ere zenbakiak zeintzu diren ikusita eta beraiek bai marra gorria jarri dutela amnistia eta autodeterminazioa. Ze egoeretan gauden ikusita iruditzen zaizu arduragabekeria dela? Ikusi behar dugu, ea nola dijo azten gauzak, ez? Oraindik hilabete asko, denbora dago, hilabete asko falta dira oraindik hori gauzatu alizateko, eta segur nago denbora tarte honetan, gauzak, ba, moldeatzen edo modulatzen joango direla. Hori lehendabiziko lehenengo impresioak edo lehenengo deklarazioak izan ziren, nik... espero dudana da, guztion onerako gauzak arduraz egitea, eta horregatik anik badakite kazetarientzat txarra izango dela, baina diskrezio mailan egitea gauzak, ez? Zuentzat lan gehiago izango da, ulertzen dut, zuen bete beharra hori dela, ez? Baina ojala gauzak isilean eta behar den bezala eramaten diren, ba, gauzak bere onera etorri arte. Gauzak modulatzen joango dira esaten duzu eta diskrezioz. Horrek zer esan nahi du guztiok ulertzeko? Junsek malgutu egingo duela, alegia autodeterminazioa eta amnistia ez direla izango ezinbesteko eskariak, ze Pedro Sánchezek esana du, eta atzo bere gobernu bozaramaleak esaten zuen, guztia konstituzioaren barruan eta hortik ezkara marko horretatik ezkara altxako. Bai, bueno, hasierakon momentu hauetan eta batez ere ba, kanpora begira esaten direnak, nik aspalditik hartzen ditut hartu behar diren bezala. Hau da, bere hortan eta gero ikusiko da zer gertatzen denez. Nik konfiantza daukat, gobernu aurrerako bat izango dela, eta gu aldugun lan guztia egingo dugu horren alde. Ze uste dugu hori dela, Euskal Herriak eskatzen diguna, Euskal Herritarrek eskatzen dutena, eta hori dela gure bete beharra ere. Horraino, hau da, nik konfiantza jartzen dut, oso goiz da oraindik zer gertatuko den jakiteko agian ez, baina arrisku hori lehen esan dudana nik uste ekidituin behar dela eta eskuineko gobernu bat izatearen arrisku hori ekiditu behar dugun zerbait dela eta gu hortan saiatuko gara. Hori esan diazu Junseko diputatua, jada ezagutzen dituzun horiei? Bueno, hitz egiten dugu eta ba, harreman oso onak ditugu Juntseko jendearekin. Ez diogu esango zer egin behar duten. Ni ez naiz ausartuko hori esatea, ez da gainera nire papera eta ez detuzte. Horrela egin behar dudanik, ez daukat zertan sartu beharri bakoitzak hartzen ditu bere erabakiak, baina bueno, ez dakit beti lagunduko deue gauzak azterketa testu inguru batean kokatzen, ez? Eta nik uste dute, bale, hauteskundeak pasa dira, eta Katalunian ere irakurketa bat egin behar dutela, ez? Momentu honetan Junsek daukan zentralitate hori, ematen dio horrelako, ba, nabarmentzen den posizio bat, baina ez dugu aztu behar, boska galdu egin ditula, ez? Boska asko galdu ditula Junsek, eta baita ere beste katalanek, agian, katalan gizarteak ere, ba, mezu bat bidaltzen ari da, ez, horrekin. Orduan, nik uste testu inguruan kokatu behar direla gauzak, gu ez garela inor, beste eozein izateko zer egin behar duen, guk badakigu zer ingo genuken eta badakigu zertan saiatuko garen. Begiratu diaz egunego Euskal Herriko emaitzai, bai Euskal Autonomia Erkidegoan eta baita ere Nafarroan Alderdi Sozialista izan da lehen indar eta bietan bigarren indarra Euskal Herria bildu. Nondik etorri dira zuen botoak, ze asko ipatu da Podemos, baina beste alderdiren batetik iritsi zaizkizu botoak? Ez dakit, ze oso zaila, bueno, hori datuekin konprobatu behar da, eta nik ez ditut datu horiek, ez? Bai, sentsazioa daukat, gazten botoa gure gana etorri dela, eta ba, konektatu dugula gazteekin ere, ez? Hori argi esango nuke. Mugitu dira beste bozka batzuk gure gana lehen etzeudenak, bai, baitetik atera direlako, ez? Eta beste guztiak jetxi diren
bezala, ba, gu bakarrik igo gara. Orduan, nun baitetik mugitu da, ez da, inbeste gaztere berri etzeuden. Beraz, bueno, ba, baino ez dakit, ez ditut boska horiek, ez da euska datu horiek, eta orduan ez nahi zau, sartzen esatera. Egora berezian datoz, ze orain txamaitu dira udal eta foro autoeskundeak, eta Nafarroaren kasuan gobernua osatu gabe dago. Lehen indar Alderdi Sozialista, bigarren indar Euskal Herria Bildu, azken autoeskunde hauek begiratuta, estatuko autoeskundeak begiratuta, honek zeragin izango du aste ardiren, eta aste honetan sakondu behar diren negoziaketetan? Bueno, behintzat hauteskundeak begibistatik kenduta, ba, gauzak lasaitu egiten dira, eta aukera gehiago daude, ez, ba, akordiotara iristeko, eta soluzio bidean jartzeko gaiak. Eusen kasutan hemen ere, eta sentitzen dut, baino diskrezio osoarekin eraman behar den gai badela, usteet, baina ezke horrela da, nik ulertzen dute jendeak nahi izatea momentu batetik bestera zegertatzen den, baina politikan ere seriotasun pixka bat behar da, eta serioa gara horretan, eta... Eta nik esamesatarako eta titular bat emateagatik nik ez ditute deklarazio batzuk egingo, ustet. A ber, gauzak konpontze aldera jartzeko eta ba, ez dakit normaltasunezko bide batean jartzeko behar beharrezkoa dela seriotasun hori, fiabilitate hori eta sinesgarritasun hori, ez? Maria Txibitek orain arte ez du Euskal Herria Bilduko ordezkaririk bere gobernuan izan, aukera hori badirudi ez dela errealista, baina Iruñako kasua hor dago, eta zuen alderdikoei EH Bilduko ordezkari entzun diegu esaten, ba Iruñako alkatetzaren kasua agian kontuan hartu beharko litzakela negoziazio hauetan, hori erabat itxita dago, hori beste modu batean hitz egingo da orain? Ba ez dakit, esaten balin badizut ez dakit, baina... Eozen kasutan, guk gobernuan, Nafarroako gobernuan ere printzipio kontu bat aplikatuko dugu, eta da, orain txe bertan komentatu dudana, ez? Printzipio kontua da, eskuinari ateak istea, eta han ere berdin jokatuko dugu. Hori, aldez aurretik doa, kanpainan esan eta esan haitu gea, ba, ez dugu orain besterik esango, eta ez dugu besterik egingo noski. Eta beste autoeskunde batzuk falta dira, datorren urtean, datorren urteko udaberrian, berez egin beharko lirateke Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan erkidegoko autoeskundeak ikusita ze emaitza izan dituzuen azken bi deialdietan. Ze aurreikuspen du Euskal Herria Bilduk? Bueno, ba, logika guztiak esaten du handitzen eta babes hori handitzen jarraituko dugula. Hori gertatu da azken hiru hauteskundeetan, eta seguru nago horrela izango dela, gorantzko joera hori mantenduko dela, ze hartzen dugun bozka eta boto guzti hoiek gainera gurekin geratzen dira. Eta hori bada esanguratsua, ez? Beraz, gorantzko joera hori geratzeko etorri dela, uste dut, eta oraindik gorantz jarraituko dugula, eta hauteskunde autonomikoan horrela, autonomikoetan horrela gertatuko dela ere, seguru nago. Bueno, horrela dela uste, eta zakit ikusiko dugu, ez? Urte bete falta da. Printzipioz, zaitu iruditzen oraindik behintzat aurreratuko direnik, hauteskunde horiek, ze ba, Madrilen ze gertatuko denaren menpe izango da, seguraski, guzti hori. Eta gu prest gaude, ozen kasutan, eta fidagarritasun kontu bat badela ere uste dut, ez? Jendea fidatzen da lagutaz eta nolabait esateko ez dugula utzik egin eta badakitela ez dugula utzik egingo esaten dugunarekin betetzen dugula gure hitza eta horrela izango dela, uste dut. Gorako bidean jarraituko duzuela diozue, galdera da norarte, edo besan da, Euskal Herri Jeltzaleari aurre egiteko ainako goraldia espero ote duzuen. Sorpasoa, askotan aipatu izan den hori. Bueno, gaur egun municipaletan jaleen indarra izan ginen. Orain ez dakit zenbat botora geratu garen. Mila botoka. Mila botora. Balen indarra izateko, edo, bueno, gorazko joera bat balin badeu eta kontutan eukita. EAJ berantza doala, datuak dira, hor daudenak. Ba, bueno, ba, logikoa da, hori pentsatzea, ez. Sorpas hori gertatuko dela. Izan daiteke. Egun bereziak datoz, negoziazio betean sartuko gara, zein da orainzuk espero barduzun egutegia, aktualidade maila jetxiko da, estatu mailako negoziazio horiei begira, atxeden aldi hartuko duzu edo zer espero bardugu? Bai, bai, atxeden aldi hartuko dugu, ze atxeden aldia hartu beharra dago,
eta bai, egun batzuk bai, oporrak izango ditut eta gero-gerokoak. Ba, bueno, principios telefono alboan. Ah, noski, hori beti. Ba, Mertxe Aizpura Euskal Herria Bilduko diputatu hautatu berria, ikusiko dugu datozen asteak zer emango diguten, data bat buruan badugu, eta hori abuztuaren 17a da, orduan osatuko dira gorteak estatu mailan, eta orduan pentsatzen dugu zertxo baita argiago egongo dela jarrera, edo behintzkoitzan non kokatzen den, eta investidura saio baterako aukera oten den. Eskarrik asko, eta ondo merezitako deskansori aprobetxatu. Eskarrik asko zuei. Thank you.